Hasi, Domingo. Herritar guztiei jakinarazten dugu. Herritar guztiei. Eta herritar ez direnei ere, solferino. Ez. Herritar guztiei eta herritar ez direnei ere, solferino. Solferino ez aipatu. Solferino ez aipatu. Ez errepikatu dena. Ez errepikatu dena. Domingo! Zer da? Zer da montrek ezatzen da? Itxoin! Ea, hori gesta lortzen du da. Baina ez dira! Ez dira, txiko! Lagundu! Baina zagin kirimak! Txiko! Gazte hori, leiotik txintzile geratu da, laguntzera joan nahi, eta lurreren hori nahi. Nire gaineren hori da, eta begira, zen nolako golpea. Eta zein da lurrean dagoen bitxo hau? Ai, zo! Aurpegi ondia daka antxonekin. Ni naiz Domingo Gorringo, solferino alkante jaunaren laguntzailea. Eta kontuz gero nerekin, nire zerbitzaratik, ara, zenbat domina ditu da. Ikuste? Ai, zenbidea! Ai, zenbidea! Lasai, Domingo, lasai, gaixoa begira. Jarko dizkizu egun tiritaz. Domina formako tiritak eta horrela ez dut izan. Bai, gure lagun repeleiotik zientzilik zegoela salbatu duelako. Eta lanoi betetzeko, lurpeko solairuan biziko zara. Ostia,